this in their dreams. It's easy to be baby, baby. Could they do this in their dreams? Could they do this in their dreams? Could they do this in their dreams? Gabon Sopelako udal pilotalekutik, azken boladan astelenero bezala hementxe gaude. Datorren astelenean izango da finala, bi pelotari sailkatuta daude, baina beste biak nortzu izango diren gaur bertan jakingo dugu. Maldonadok eta Gordonek txartela lehengo astean eskuratu zuten, eta gaur beste bi bikote izango dira, eta bietako batek egingo die aurrelen aipatutako pilotari. Batetik, Gaubeka eta Ibai irabazi egin berdute nahi eta nahiz. 3 eta huts edo 3 eta 1 eta 3 eta 2 irabazten baldin badute, lau tanto gehiago egin beharko dituzte gaurko aurkariek baino. Aurkariak Nekol eta Del Rio izango dira. Mikel Aierbe, Gabon. Bai, Gabon. Duela 3 aste jokatu zuten bi hauek, kanporaketa zen, baina biek egin zuten azkenean aurrera, orduan oso gutxigatik Gaubekak eta Ibaik irabazten, baina ikaragarrik gogorra izan zen partida hura. Bai, alabek, eta gaur olako zehoz espero du. Berrintasuna ondila, jokatzeko ziero era desberdina, batzuk defentsan nahiko egin lana, beste batzuk erasotzen da biadura sartzen, baina partio luzu espero du eta tantuak kontatzen hasi berko baitu. Gauza fisikoak, taktikoak, teknikoak, garrantzi handikoak, baina norbera ze aldartetan datorren ere bai, lehengo larun batean, erremontean ikusiko nuen, eskarmento handiko pelotari bat, Javi Urriza behar bada lotuta aritu zela, eta gaur hori edo nori gerta dakioke. Bai, presioa ondila ongoek, danak irabazteko gogoa ondilakin, nola zire garantzitu izango dek, pixkat nerbilua lasaitzeko, aber zeinak asmatzeiken. Eta tantoak badazpadare asko pilatzea komeni, naiz eta markagailuan oso atzetik joan. Bai, hori diek, eta hasierako zetetik ja hasiko dituk alde kontra tantua kontatzen. Olatz Zoruria, Gabon. Gabon bikote. Zer esan behar diogu datorren astean ona finala ikustera etorri nahi duenari? Esango diegu gurekin ETV baten edo ITV.eusen ikusteko. Izan ere, sarrera guztiak dagoeneko salduta daude, ez bakarrik final handirako, gaurko sarrerak ere salduta daude, eta noski esan bezala datorren asteleneko final handirako ere. Harrera ona espero genuen, badakigu Sopelan pala asko gustatzen dela, gu ere harrituta gelditu gara, astelenero frontoia bete egin delako, eta hitzordua egingo digu, datorren astelenean final hori telebistaz edo internetez gurekin jarraitzeko. Ea partidak berak ere harritzen gaituen, tantotara jokatuko dute, joko bakoitzak 10 tanto izango ditu, 3 10 egiten duen bikoteak joko du aurrera. Dan Nekol eta Asier Del Rio. Herriko gorriz jokatuko duten pilotariak. Bost setutara luzatu zuten gaurko aukarien aurka duela 3 aste jokatutako neurketa hura. Baina oso gutxigatik galdu zuten. Gaur garrantzian bilagoa du partidak ordukoak baino. Eta prest etorriko dira joan den astelenean, Maldonado eta Gordonen kontra markagailua irauli eta 3 eta 2 irabazi ondoren. Irudietan, pelotari veteranoagoak eskarmentu handia dutenak Esteban Gaubeka eta Ibai Perez. Denbora luzez aritu dira beroketak egiten eta nahi duten puntuan plazaratuko dira. 4 pilotarietatik 3 bizkaitarrak dira, Frantziarra bestea, epaileak Ager Perez eta Markel Sierra. Denak lerrokatuta, zozketa egin eta pilota aukeratu ondoren lanean hasteko. Lasaitasun handia izango dute gaur Maldonadok eta Gordonek lehengoan partida galdu ondoren arriskoa bazutela uste zuten kanpoan gelditzekoa, gaurko partida 3 eta 2 amaitu ezkero, baina ez. Euren partiduetan aurkari baino tanto gehiago egin dituzte, 6 gehiago lehendabiziko partidan, 3 gehiago lehengo astelenean, beraz,
Abera, sobea izango dute gaurko bikote galtzaileak baino. Emaitza edozein dela ere. Zozketa egin eta gero, Nekol eta Asier del Riori egokitu zaie pilota aukeratzea. Pelota leku laburragoa da sopelakoa ohikoak baino. Baina unezkero, Mikel, neurria ondo hartuta izango dute. Bai, nik uste ja hemen bizpairu partio joatu iskie, entrenature bain die, haitzek iketzi hori. Ja, frontoi onta egokituta enber dituk eta arazoi gabe. Aukeran 6 pilota izango dituzte. Eta dena gain begiratu eta aztertzeko gare oraintxe dute. Partida hasi baino lehen. Gero berriz ere tokatzen baldin da zaie, pilotaren bila saskira joatea, ordurako gutxi gora bera. Saikatuta izango dituzte euren oroimenean. Proba egin ditzan, eman dio Nekolek Ibai Perezi, dan Nekol San Jeros de Maremekoa da, 35 urte, metro eta 81 zentimetro, 80 kilo, oso mutil indartsua atleta. Atzelaria Lezamatik etorri da, 26 urte ditu, metro eta 82 zentimetro, 80 kilo, Impala enpresan denbora gutxien, berak darama 4 hauen artean. Berak ekingo dio, gaurko final aurreko itxura duen partidari. Hasi da. Gaizki hasi ere Asierrentzat, labur gelditu baitzaio lehen da biziko sakea eta falta izan da. Pasarik ez dago. Laugarren kuadro eta zazpigarrenaren artean sartzeko aukera bakarra daukate. Eta lehen da bizikoan huts egin du Del Riok. Ondo erantzun orain Ibairen sakeari. Nekol. Hasi da, erritmoa jarri nahian Frantziarra. Ezkerra ahulagoa du, eskubia baino. Gaubeka. Arresi bat eraikitzen saiatuko dira. Ezker horma inguru horretan. Esteban eta Ibai. Erasoan askotan izango baitutetan Nekol. Zabaldu eginda pilota hori. Fuerte handiarekin gelditu da txaparen gainean. Larri aldatu dek, txapa gainean. Gaizki enpalatutakoa izan da. Hortxe ikusiko dugu. Berak uste baino gehiago zabaldu da. Eta eroritako pilotak eman die lehen da tantoa Gorriei. Del Rio. Gaubeka. Nekol. Ezin Gaubekak lagundu, baina ondo moldatu da Ibai. Hirugarrena jarraian eramango du Sestabarrak. Bai, Esteban epizka hor laundin berko ziok, bezala Ibai partida luze etxo jungozako. Eskatu Ibai. Asierrek eman dio. Asier, bai. Altura Ibai. Eta baztertu. Horixe izango da euren naia. Eta ezkerrez jo dezala Nekolek. Sartu behar izan ezkero. Gaubeka. Arazorik ez Asierrek. Esteban. Zabalduta dago Nekol. Horentxe sartuko da berriro Frantziarra. Pilotaka da onak, batek eta besteenak. Aurrean arbatuko du, baina ezkerrez. Toki txarrera dakio, oso txarrera. Pilota bat, 29 pilotaka da. Jo ondoren lortu dute urdinek bieta batekoa. Bai, beharra tantua joatu die, Laurake bai, Bai, bintzat ondo torkozako enerbiluak eta tentzio asko zio, gaurko partiduan da tanto hau. Guztia da naire ondo torkozako. Asier Del Riok, endabiziko pilota falta egin du sakez, baina erabat aztuta daukala erakutsi du. Ondorengo bi piloteetan. Sake hona dau. Egiratze pelota utzi dion gero,
Nekoli, oinetara. Ondo, Ibai. Gaubeka. Del Rio. Gaubeka ekimena hartu nahi daian. Barruan da. Ezkerrez orain Asier. Esteban, aukera ona, baina oso bote txikia egin du, bai. Bai. Me jodas, tío, qué puto bote ha dado, me cago en Dios. Venga, no pasa nada, va. Egin behar zuen bote egin du pilotak eta ez usten errepatu Gaubeka. Venga, no puedes hacer Bigarren más. botea egin eta berehala sartu du pala, baina ordurako berandu zen. Epaileak konturatu dira. Bigarrenean jaso duela. Hiru tanto jarraian daramatzate gorriek. Del Rio. Ondo. Indartu hasiek Del Rio, Bai. Partidua. Oso ondo. Ni aukerarik eman gabe. Ezker eskubi, enpalatzen. Bera egin du pilotak eta Nekol berandu iritsi da. Bai, efektua hartuko zitxo, baina guztian normala baino gehiago teikela bera. Venga. Que le bote delante. Uste ja bere intentzio hoizi izangoan, baina hor zulotxon bat oso hartuik eta normala baino gehiago jetxidek. Tienes que ir para adelante esa. Behar dintzeko aukera. Ibai Perez ensakea. Ez da iritsi laugarren kuadro parera eta berdin du falta kopuruari dagokionez sakeetan. Lehendik Asier Del Riok zeukan marka. Falta bana dute. Dios, que fallo, tío. Me jodas. Va. Asierren sakea. Oso ondo, asko behartu du orain ere. Ibai asko sartzen ari da Botela Ester. Artista da horretan. Beharra izango du. Beharra bai ondo. Misilak etorriko baitzaizkio aurrek alde horretatik. Begira, berriz ere. Teknikak gehien den pilotaria bera izango da. Estebane bihurritik egin nahi izan du, baina erdibidean gelditu da. Nekol, zazpian. Tokia badu Asierrek. Nahi duen egiteko, baina besoari Bai, luze-luzerezti jo, sartzea bezala juntek. Baina altura eman nahi izan du efektuarekin. Gaubeka sarretze din. Eta Larregi altxadu pilota hori. Ibai. Eskura, harritzek guadek, ez tekai asmatzen nire izakian, Esteban ondo. Hala. Atzetik nola eraman duen. Nekol. Ez dio, zer askorik egin pilota horri. Esteban. Ondo, zabaldutakoa, tanto. Egarra tantua, Artista tanto, Esteban. Bikaina, Pala gerriaren atzetik sartu da nola eraman duen hortxe ikusi duzue. Eta gero erasoan hasteko aukera izan duenean. Ez du zalantzarik egin, pipar eta zorrotza izan da. Hemen sarera bidean jarritakoa. Hasi da berotzen, sopelako publikoa ere horrelako tantoak ikusita ez da harritzekoa. Del Rio. Ibai. Oso atzera jetxita. Lenguan onak enduzizkion hor Del Riori. Hori itzegin da etoriko ziren. Ondo, Asier. Oso ona, ezkerka da. Nekol. Txarraure, txarrauan, bai. Eskuzartak sopelako udal pilotalekuan. Bai, Laurak oso ondo sartu ditu partidua, Itzein diuleno tentzillo asko eta urduritasuna, baina hauek oso ondo sartu ditu. Pelota zailagoak eraman ditu hau baino Ibaik. Terrible, Ibai. Bai, zeba, baina paeta jo baino lehen sartu dek eta bai behantzako etzitxakan zailtasun handiken horrek.
Asier bai ari da oso ondo sakatzen. Lehen da biziko faltaren ondoren. Bikain nahi sakatzen, da gero jokuan ere esker eskubi asko aire gaztintzen pelota. Beira. Joder, que folla. Kantoa, Asier, Del Rio. Vale, gracias. Eldurri gabe ari da Venga, pilota jotzen. Eta horrengoz, bitanto aurretik dira, lehen da biziko. Setonen erdia igarota. Venga, este va, Asko dago jokoan hemen. Datorren astelenerako, finalerako txartela. Del Rio, hau luzegi ote da? Ez. Ondo aurreatu degi bai hor. Del Rio. Garra, haure. Oso ondo jarritakoa, eraman bai. Asier, Joder, yo dentro, Gaubeka. Ondo, altura eman eta Estebanek hortik ezer askorik ezin dezake egin. Garra. ¡Aire! Nekol. Ibai. ¡Voy! ¡Aire! ¡Voy! Eskubiak edu bertziok. Estebanek. Mendean hartuta izan dituzte zenbait unetan gorriek urdinak. ¡Aire! Baina jaioak dira defensa lanean, bai aurrelaria zein atzelaria. ¡Voy! Asier. ¡Aire! Estebanek bildu, goxo. Altura hartu dira pilotak, Del Rio hori ez jaso, 5 eta 6. Bai, hor pixa altura geixio mamertzitxon, horre azti De derecha, ponerla ahí. oso guztua zebilek eta konfiantza egin zido, baina hor pixkate goxo altura geixio mamertzitxon pelotai. Bi berdinketa izan ditugu, orain arte. Hirugarrena bidean izan liteke. Tanto bakar batera baitituzte, Gaubekak eta Ibaik aurkariak. ¡Adelante más! Esteban, Zik asmagor bate. ondo aprobetxatu du Nekolek. ¡Venga! Armintzako jarra bere tokitik kanpora. Ondo, zegoen Ibai. jarrita. Del Rio, Garra, haure. jarritakoa, txoste ingo dio hor, baina... Garra, haure. Zazpi eta bost. Oso ondo azierre, Una pena, te ha salido para afuera. Ikaragarri ondo. Asier, concentración. Enda berrogeita hamar pilotak Konzentrazio jo da, dituzte eta lehen da biziko jokoa oraindik ez da bukatu. Dan, Espezialista da pelota zailak eramaten Ibai Perez, baina gaur Va. lana pilatzen ari zaio. Bai, asko gaine. Bi aldetatik, Nekole, baina azierre erasotzen nahi dek asko pelota. ¡Aire! Nekol, Vente adelante. ¡Voy! ¡Vengo, Esteban! Asier, ¡Aire para adelante! Baina oso ondo moztu diko. ¡Voy! altura hartzezan pilotak. ¡Aire! Gaubeka, ¡Vamos, si quieres! ¡Tú! errebotean Nekol. ¡Aire! ¡Aire! ¡Yo! Gaubeka, Del Rio, eta egiteko etzen txarra. ¡Aire! Nekolen ezkerra, Garra. errebotean jarri du pilota, tanto. Leno antzakoa, dinik, Eta ja nahi eta nahi gabitik, baina hemen errebote inguruan zabalaldea botatzen dik eta oso zailak atzen dik ibainentzat. Eta lehengo asteleneko partidarekin alderatuta gaur asko zen lasaiago ikusten ari gara Nekol, behar bada zerikusia izango du, atzelaria oso ondo ikusten duela eta ez duela sartzeko premiarik ikusten, baina lasai antzean edo. Bai, Va. nik uste gaur bikote bezala asko zoetu ditu funtzionatzen, Nekol behare nik uste ez da lain lenguan bezalako bai urduritasuna da gero oso atzea etortzeuan, atzela jai jokuak enduta konfiantzare bai, bileak. Ondo, Asier. Gaur ikuste aziertzion karagarri joatzen. Nekol, ondo, oinetara. Iritsiko gau. Ondo, Ibai. Sigue. Eman eta eman, Nekol. Baina zentzuz, pelota ondo jarriz. Emateaz gain. Gaubeka. ¡Calestón! Honetan defentsa lanean urdina gora Ibairi, bederatzi eta bost, oso bideratuta dute lehen da bizikoa gorriek. Tanto es importante, Esta a cerrar, venga, Berroita hamar pilotaka da
Joditu Ibai Perezek, 3 pilotak galdu. Alde guztietatik etortzen zaizkio pilotak. Bai, asko ditu bestutzen Ibai, Bi aldetarik etortzen ditu eta bai danen aldetik eta zierren aldetik bai. Zamarraren azken sakea lehen da biziko joko honetan asko sakatzen ari da. Directa. Dos voy. Ibai. Eraman eta atzean jarri. Esteban. Este gai asmatzen Esteban, Nekolei hor dozen ardi bat eskura mantzixior. Ibai. Asier, Gaubeka sartu da tartean. Eskuia erabili behar izan du Ibai Perezek. Asier del Rio. Gaubeka. Begira, ze pelota izan, lengo astelenean etzion utziko. Kanpora, Asierren bipareta. Eharra guan ba, tanto guan. Zulo ondia ikusi duan. Bai, aukera oso ona erabakilare bai, baina sentimetro batzugatik kanpoa. Mierda, pa mi! Eta ez dezatela ahaztu Gaubekak eta Ibai Perezek aldik eta tanto gehien egitea komeni zaiela. Oidek, gauza estek geho... Venga, perdón, Dan. Aurrengo setetik hasi berritu tantua egiten. Ibai. Aire! Eskura eman dio sakea. Atzera kasi joala. Nekolek biparetari ezin bildu. Hortxe zitxomba, lekura, otaziok. Bai. Azki eta bederatzi. Acabamos, Asier. Acaba esto ya, vamos. Ibai Perezen sakea. Ona, errestoa. Oso ona. 10 eta 7 irabazi dute. Nekolek eta Del Riok lehen dabizikoa. Beste bat. Galtzen baldin badute. Tantoak sartuko dira tartean eta hor kontu handia izan behar dute Gaubekak eta Ibaik. Alatz. Bai, Asier del Riorekin gaude. Bueno, Asier, helburu agertuago dago lehen jokoa ostuentzat izan da. Bai, oso ondo hasi gara eta horrela jarraitu behar dugu partia erateko etxera. Oso seguru ikusi zaitugu, pilota zaiak eramaten. Bai, oso gustora nau. Uste danbe bai oso gustora dauela eta orduan horrela jarraitu behar dugu eta ezin dugu tensioak kendu eta jarraitu behar dugu horrela. Zerbait hobetu beharko bazenute ze esango zen? Momentuz, bikain gabiz olgetan, holan segidu, eta hobetzeko, faio gitxi hauen, bai horrela segidu. Eskerrik asko, zorte hon. Sinatuko lukela, alegia, Asier del Rio gurrengo joko ere lehendabizikoa zela jokatzea, Mikel. Bai, dudik gabe, hobetu, etzegiak ze hobetu, nik uste kriston mailan jogatudik, uste de tanton bat gora otadik hor, baina izugarrizko maila erakutsi dik, eskerra eskubiz gaina, bi besuakin ematen, gaina zentzu askokin joatzen, moztu bertzanian moztu, oso ondo. Berreunda, 13 pilotaka da, lauren artean, gehien Ibai Perezek 58, Del Riok 53, Nekolek 55 eta 57, Esteban Gaubekak. Aldageletatik sartu irtena 4 pilotariek egin dute, naiz eta azkarra izan lehendabiziko jokoa. Eta Ibaik lehendabiziko lana orain urrengo jokoa jokatzeko pilota aukeratzea izango du. Ager Perez epailaren abator. Eta Gaubekak bakean utziko du. Ardezala nahi duena pentsatuko du Mikel. Bai, Gaubeka hortan ez ezartzen, behin ez ezartu. Beak bere buru ala beti ala esan dik, beak pelotaz ideik ez. Banaka joatzeiken ian beti bate baten launtza eskatzen dik hor, a ber, ze erabaki edo eso. Begiratu dio, Ibai Perezek lagunduko otezion galditzeko eta bastar batera joan da. Eta hortxe dago, pentsakor, konzentratuta eta urrengo setari begira jarrita.
Atera du saskitik, Ibai Perezek. Garrantzi handia izango du joko honek urdinentzat. Galtzen baldin badute, zama handiarekin ekingo baitiote hirugarrenari. Hirurak egin beharko lituzkete eta aurkariek baino lau tanto gehiago egin. Beraz, bai edo bai irabazi beharra dute hurrengoa. Hasi da. Ibai Perezen sakearekin, Gaubekarentzat pelota ona da, baina igarri egin dio. Nekolek eta zaizuen zabalean. Gora. Ez. Barra. Eraman errotea Gaubekak ezkerrez. Ez, kornatu hor Ibaik. Eta orain Komeriak. Ez da ondo iritsi pilotara eta uste baino min gutxiago egin. Abaiona. Ez da iritsiko bat eta huts. Pilota berria da. Eta Montisetik gertu xamar, ibili dira. Denak ere. Pensaba que tenía, perdón. Venga, va. Que no tenía así. Ibai Perezen sakearen zain, Dan Nekol. Ez da orain arte, Este gaiatzen zenez. Esteban, ez. Lehen bi pareten zain zegoela ikusi du Nekol, orain ez duzten arrebatu nahi izan du. Txokoan nahi izan dikutzi eta ez di bateaz mauz. Baina saiatu beharra dauka. Bai, dudi gabe. Horra horri antzekak genian arriskuak hartu berrizi. No pasa nada, va. Venga, sigue ahí, Dan. Askotan hartu dituzte orain arte mendean aurkariek eta aukera gutxiago izango dituzte. Beste baino. Asier, ederra sakea. Oso ona, Asier. Bieta bat gorri. Venga. Oso isildik. Ikusti diat Bai, Esteban, bai. Esteban, ánimo. Ilusio ikaragarria dauka txapelketa honekin, finalean egotearekin. Hoi baino gutxiago ari da lagunarekin hitz egiten. Va. Zeia durduritasun izango ean, edo... Erdiko sakea, Gaubeka. Hortxe du beste bat. Ondo. Beste bat izango du... Orain bai. Konfidantza ematen dion jokalari. Bai. Ondo menperatzen du eta. Perdón, Dan, se me ha metido, Venga, fenómeno, eso es, venga. Bigarren berdinketa. Ibairen sakea. Eskubiza ideki jana erantzuten, Nekol. Ibairen sakea, da beste seinale hona. Enpalatu gabea. Asier. Ez du gurutzatu. Gaubeka. Bajusiagoa pelota, ez, Mikel? Bai. Pasale, Asier. Frontizetik gane gutxi joatatzen dek eta lurrian, bai. Prétale. Behiago kostatzen ari zaie. Dietoni egurra ematea. Ondo oraineko ora. Atzerak aziko ala. Errebotearen mehatxua bertan. 3 eta 2. Errebotean guzteko behetzek eta horasko estutu de gatzeak etortzen hor. Ahí va muy jodido ahora. Y el rebote mucho más fácil. Venga. Estamos jugando Hoxe edek perfecto esaten así, Esteban. Venga. Venga, revés. Más, Asier. Ánimo. Baintxasi da. Aupa. Armintzarra. Atzelariari babesa ematen. Eta bultzatzen. Va. Elrioren sakea. Aire. Nekol. Aire. Errebotearen zain gelditu, baina oso zaila zen eramatea. 4 eta 2. Sigue ahí, venga. Aurrez eramateko ere etzen xamurra. Ez. A ver, Baichu, ánimo.
Nekolek eta Del Rio lau, Gau Bekak eta Ibai Perezek bi lehen da biziko jokoa 10 eta 7 irabazi dute. Del Rio. Ibai. Eskorren maikutu, baina pelota ez da asko zabaleratu, ala ere. Me ven al morro. Se me ha botado mal y me ven. Es mía esa, perdón. Del Riok, pelota uste baino gehiago, sartu baita barru aldera. Asier, Ari. Baina ikusten gaitu Nekol zenbat pelota ibeken usten Asierrei, eta bikote bezala ze desberdintasun lehenko azteko bikotia ikusi edo gaurko ikusi. 57 pilotaka da jo dituzte. Berdinduta daude horretan. Eta jokatzeko mailari dagokionez ere bai gaur horrein arte. Gainean, txarrak, ondo zeban. Ibai, ezker horna ikutzen saiatuko da. Saiatzen ari dela esango nuke erasoko pilotetan. Nekol bere tokitik ateratzeko otorlekoa hortxe baitauka frantziarrak. Zabalera. Venga, apriétale. Nekol, oso utxe edo joazen Nekol, dana eskubiza edo joazen, da hori aurkari jantzako oso notiz itxarrak. Ondo jetxitako, Asier. Orain, ez zuen espero utziko zionik. Pelota asko ere gizten, normala baina asko zure jo. Aguanta. Momentu kritiko txobat pasadi ebintzat, urdinak eta lortu di ebintzat markagailua berdintzia. Dudarik ez dago gaur irabazin da baldin dute lana eta lana egin beharko dutela eta askotan aizea kontra dutela aurrera egin. Otzailagoak dira aurkariak eta Zakian aidea Ibai. Adelante. Este asmatzen ari bate. Nekol. Ezkerremos maikutzeko etzen txarra. Baina hori ez da bere jokoa. Ederki lagundu dio Estebanek. Arrua. Nekol. Hori gainean, suertez egindakoa izango da ala baldin bada. Eta zaila jaso du Estebanek, naita utzi du aurrean hor. Del Riok, gainetik pasan nahi. Nekolek, biarna bai. Gainean. Ez da txarra, ez zenez txarra. Bost eta lau, nire beti agintzen aditu. Bai, da leheno antzeko bat izan de gorri bai atzeak etortzen, pelota, kriston pixuak indabiadurak etortzen de, eta hoi barroa sartzea oso zaila, eskumuturrak ingoxo azmagorde. Eta errebotean usteko lehetzek iapa, baina nik aukera horiek guztiak errebotean usteko. Son dos quitarle y que entre yo, ya nos metemos, va. Baina Nekole etziate bate eskerra bilatzen nahi. Ez Estebanek, ez Ibaiek. Erdiak egin dituzte bigarren jokoan gorriek. Del Rioren sakea. Ondo, Asier. Aldatu da, ekimena orain Nekolek. Del Rio. Estebanek errebotera. Ondo. Konfiantza handia du erreboteatzen Lezamarrak. Ederki jetxitakoa. Gau Bekak ies egin dira. Del Riori bosna. Laugarren berdinketa. Eta Olatz Foruriak finala jokatuko duen pilotarietako bat du aldamenean. Bai, eta honen bestez, gaurko egunean lasai dagoen pertsona bakarretakoa esan genezake. Decía Roman que bueno, serás el día de hoy de los palistas que estáis aquí, quizás la persona que más tranquila esté después de clasificar. Sí, bueno, ya era hora venir a ver un partido a disfrutar, de poder ver un partido sin pensar en resultados. Creo que hemos hecho un gran campeonato con Iker y bueno, hoy toca disfrutar y a ver qué rival nos toca, estudiar un poquito a los rivales y nada, disfrutar.
Me dices que sin sufrir, pero un poquito de reojo, seguramente sí preferirás alguna pareja en la final. Sí, bueno, al final los dos partidos que tuvimos contra las dos parejas fueron muy duros. Al final pienso que alguna que otra pareja nos puede convenir más, pero después son partidos, son finales. Calculo que el que pase hoy será un gran rival y confío en nosotros que vamos a preparar la final lo mejor posible y que nos llevemos el título tan importante como este. Roman, está siendo un año maravilloso para ti a nivel personal. ¿Qué supondría poder ganar el próximo lunes también? Pues como dices, es un año increíble, he llegado a todas las finales, he perdido solamente la de pareja en Munguía, espero que esta no sea otra perder y sea otra victoria, pero nada, venir con muchas ganas, con mucha garra y a dejar todo, que es el último partido del año y ya está, ya hice todo en el año, tengo que disfrutar de esta final e intentar ganar. Es que ricasco a disfrutar. Sorry. 6-5 urdinak aurretik, Esteban zazpigarren egin nahian. Hace tanto ikusten egaitu gen. Del Rio. Nekol sartuko da orain. Esteban eskura etorri zaio iaia jakin gabe. Garki jarri gau. Azki eta bost, tiru eta utzeko partzialari esker. Armintzara eta Sestaoarra aurretik dira horixe behar dute. Elkarri bosteko emanda ospatu dute. Oraintxe jokatu dituzte agian, orain arteko tantorik onenak Gaubekak eta Ibai Perezek. Dotore jarririk azkenengo pelotaka dago. Dominatzeko aukera izan dute. Une batzuetan eta ondo baliatu dute gero tantoa bukatzeko. Sakia zuzendu berdik Ibaiek, pixkat horra aldian Ibai atea. Iztik asmatzen kentzen. Del Rio. Gaubeka. Gora. Lehen da biziko jokoan baino, tanto gehiago. Egin dituzte bigarrenean, Estebanek eta Ibaik. Eta lehen da biziko setean, hobeto xeago, ikusi diago Del Rio bigarrenean baino. Bai, bai. La primera que tiene pasaré, ¿cierto? Pasaré. Venga, hacemos ahora. Lau tanto jarraian egin dituzte. Hartu dute lehen da biziko puntu handia. Urdinek. Berriz ere eskura eman dio. Eskuinka da. Azkarrez orain. Asier. Gaubekak ondo ikutu du horma, tanto. Bihurritu egin zaio. Nekoli hortzegoen arren. Bai, botia pixka goraka intzio gor da ez dik asmau. Barra basartzen pelota. Venga, Esteban, venga. Esteban gora etorriek azkenengo seteko azkenengo lau bost tanto hauetan. Ibairen sakea. Hor bai. Garra erantzuna, azioren are. Eskubiz, dezamarra. Ezkerrez Gaubeka, Nekol sartuko da jokoan. Ondo Eskubiz. Ipareta naita botatakoa Del Riok. Gaubeka. Hori arrepatuko du Nekolek. Eta bueltan, txoste egin dio pilotak. Lagundu egin nahi Nekolek. Ibai. Jokoan utzitakoa. Haze tantoa. Bai, iritsiko dek. Ez. Amar eta bost. Amazazpi pilotaka da. Tanto eterra. Garrantzia handikoa gainera. Gaubekak eta Ibai Perezek. Amargarrena lortu baitute. Bai, izugarrizko ambientia zia frontoian, da tanto hauekin jendia zutan jartzen nahi dek, hemen. Hiru tantos. Irabazi dute gorriek lehen da bizikoa, bosten aldea orain, beraz, aberasa ere bitanto aurretik jarri du, eta garrantzi handiko seta olatz. Bai, zalantzarik gabe, Ibai, ze biloko desberdin ikusi ditugu lehenengoan eta bigarrenen. Bai, beraiek oso komodo lehenengo setean, guk ezin genuen egin gure jokua, baina gero hemen bigarrenean, Esteban oso ondo aurrean,
eta hori da egin behar duguna. Jokoa irabaztea bakarrik ez, tantoetan ere aurretik jarri zare. Bai, hori da, uste dut 2 edo 4 tanto gehiago, berai baino gehiago egin behar ditugu, eta bueno, ia irabazten dugun 3 eta 1 hobeto. Bigarren jokonek indarra emango dizu hirugarrenak. Bai, orain oso ondo gaude, Gaubeka eta biok, eta berazten garen 3. seta ondo. Eskerrik asko, sorte hon. Eskerrik asko. Ez du jakin ere egin nahi, 2 tanto diren, 4 tanto diren, 3 eta 1 irabazi nahi du, eta garaiz daude, emaitza hori gerta dadin. Bai, ez egresa izango 3 eta 1, nik berdintasuna ondile guztia, bibikotien artian, eta ez egiat, 5. gozeta oso normaltzat emango nianik. 7 tanto egin ditu Gaubekak, 6 Nekolek eta pilotak ere dagokienez, 319, denen artean, 81 Ibaik, 86 Nekolek, 82 Del Riok eta 80 Gaubekak. 10 eta 7 irabazi dute korriek lehen da bizikoa, urdinek 10 eta 5 bigarrena. Pilotari guztiak aldagaletan oraingoz, elkarrekin hitz egiten, 3. setari ahalik eta ondoen ekiteko. Gaur 8 Sopelako udal pilotaleku honetan bertan jokatuko dute txapelketa berezi honetako azken partida. Arrakastatsua izan da oso, 4. eguna da gaur, 4 beteka da, eta jakina 5. Jendea kanpoan geldituko da, inor sartzeko tokirik ez dago, sarrera guztiak salduta baitaude. Pilotariek ere eskaerak egin dizkiete enpresa arduradunei, baina denentzat ez da izango. Olatz Forubiak esan dizuena, aukera ederra duzuela Euskal Telebistaz garai honetan datorren astelenean ikusteko. Iaia bertan bazun dute bezain ondo. Asier Del Riok orain bera bakarrik aukeratuko du pilota, lehen Nekolek lagundu dio, partidari hasiera eman aurretik, baina berak aukera dezala, ondo ari da eta. Venga, más atrás. Venga, anda menos, atento alante las caídas, Asier, venga, Asier. Bai, nik uste dut bigarren pelota mota hori de Ibaientzako eta Gauekantzako pixat obio dek, pilota pixka lasaixio, porque pelota azkarra teatzea dek, Nekolek eta Asierrek iskuta duitele pelota. Hauen jugakin. Ibaientzako eta Estebalentzako pixkat lasaioa hobeto tortzen den. Defentza lanako errestu itendik. Jokoa galtzen duenak, dauka pelota hautatzeko eskubidea, eta aurrekoa gorriek aldo dutenez, beraiek merezi dute pilota, 3. jokatzeko. Del Rioren sakearekin hasi dira lanean, 3. Ona, Nekol. Beakin bateak harri dikor, Esteban Atzeakare fitxatorren, bere bizkarrea, eta oso ondo indi pipa eta. Bazitxekin Esteban Atzian zitxola. Ez da horrelakoak egin zalea, baina aukera proposatzen. Venga, igual. Venga, ánimo. Venga. Va. Del Rio. Aire. Ondo sartzeko aukera. Gaubekak. Sácale. Oso goiti sartu behar izan du pala Nekolek. Atento, atento. Gaubekari aukera eman. Ibai. Ez, tikaz nagor. Pequeña, Hone bai. tuya.
Ondo Asier. Atera joan da gainera rebotaren ondoren. Bakarri ari da jokatzen bera. Nekolen parte hartzerik gabe. Txapa jodu. Geldik egoteko Ibaik eta asmatu du. Bai, ondo agindu digorre, Esteban ekasentzio. Duda ukidik Esteban egorre pala prepauta zitxakan, baina azkenengo momentuan kendu indik oso ondo. Olvida, venga. Beste jarrera bat ikusten ari gara orain. Esteban Gaubekarengan animatu du. Joko irabazteak. Erdi-erdian Ibai sakea ateratzeko prest. Eta nik uste asko egin behar duela muga horretan nola ibiltzen da ikutu ezkero zabaldu eta ez dakiela horrelariak. Argi dago zabaltzen denean beti hor dagoela Nekol eta saiatu beharko lukela jazuzenean ezkerrera sakatzen. Bai, barra sartzen. Duri gabe. Ondo. Oso pelotakada ona jodu hor Dan Nekolek 2 eta 1. No te dejo ver. Keja de Ibai ez ziogela utzi ikusten pelota. Primera. Primera y fallo, Venga, perdón. Bye. Zer, embarazo egin diola edo? Bai, Ibai ez zio, ez omentzio gutxi pelota ikusten. Saltza izan zen, hauen arteko partidan hiru aste eta ez alda gaur horrelako hori gertatuko. Tensio handiko partida zen ura, baita gaur Aure, bai, espero ez. Como quiera, voy. Nekol sartuko da. Atento, Esteban, Hau atento. oso jotzeko modua. Del Rio. Oso ondo jarritakoa. Voy. Nekol. No llega. Vamos. Eraman errotea Ibai. Kampo hau. Ez. Bai. Gina. Ten paciencia. Pazientzia beharrezko izango dute zalantzerik gabe beste gauza askoren artean. Dudi gabe. Gotzaileagoak direnez, galtzaileagoak ere bai, aurkariak eta horretzen zain. Egin behar dute lan. Gaubeka. Abiadura bizian atzeratutako pilota, baina Gaubeka sartu da orain. Pilotearen joera aldatu nahian. Orain traba Gaubeka egin dio Nekoli. Sigue. Venga, levanta otra vez. Erasoan San Jorge de Marenekoa. Oso aurrean ikusiko du pilota hori. Baina ez dio etekin handirik atera. Lone txarra jarri dueltan. Gaubeka, hortxe du ba. Beharra, hau. Ondo Asier. Ezkarrez orain Bezamarra. Ez hartako ematión Asier del Riok. 3 eta 2. Naita jatxizio gainean ikusi da borre. Hogeita 6 pilotakadako tanto izan da azkenekoa, bukaera aparta. Del Rioren txapagaineko hori. Emasakea oso ona gelditu egin da. Reboteko ormaikutu ondoren 4 eta 2. Duda irik Esteban egorre, sartu edo ez. Venga, Esteban, dime algo. Si no entras, dime algo. La he visto, pasa. Pero dime algo, venga. Venga, vamos, Esteban, no pasa nada, venga. Asier del Rio. Altura handia eman da hori baikosa izango dela. Bai. Sí, el currículum. Venga. Échale, venga, como antes, venga. Qué tonto eres. Partidako lehen da bizikoan utxe egin du.
sakearekin eta oraingoa bigarren akatsa izan da. Perdón, no apures tanto la hostia. Ibai Perezen sakea, eskubi sartu da Nekol. Ondo eskatutako pilotak, Ibairenak. Hotel Aster orain Gaubeka. Biak zeuden prest eta aurrelaria biltzio azkenean. Asierrek. Ábrete, ábrete. Nekol ondo iritsi da pelota zaila zen bestela Asierrentzat. Eta gainera bera bukatu. Goxo sartu dipala eta asmatu indik. Oso ondo gurutzatu dik. Zoitu ingo zen bestela hemen sare inguruan. Hostia. Eta lazkarra da. Potentzia handikoa eta erraz iristen da. Mala suerte, Ibai. Denbora gutxi izan arren. Va. Aire. Sácale. Nekol. El Río. Bila doa, iritsiko da Nekol. Gaubeka. Nekol berriro. Aurrelarien arteko jokoa. Oinetara orain gaiztoroa oso. Gaiztoroan ez. Lehenu otxarra da geore bai. Ganoraz jokatzen ari da, Dan Nekol. Eundik ora pilotaka da, laurek jo dituzte denen artean, 256. Eta asko falta da oraindik. Gaubekaren tanto izango da, goiko sarea eta goiko koltsoia errepatu baititu Asierren ezkerrak. Asier, han parado y levanta. Quiero levantar, pero se me caen. Estamos, sí, dos, tenemos dos, tranquilo. Honetan, egindako tanto kopuruan, berdinduta daude. Hogeita banarekin. Eta horrek ere garrantzia izan dezake, 3 eta 2. Gaubekak eta Ibaik irabazten baldin badute, bestela ez. Gaubeka! Nekolen errebotea ondo. Tokia badu Asierrek. Ondo, angelu harrapatu dio pilotak eta Nekolen txanda da orain. Baita orain ere. Hirugarrena jarraian, frantziarrak. Eta asko ginor. Eta hurrengoan utz. La anterior mía, que si no haces mucho kilómetro. Jarri du ritmoa, baina Zabaleko nik uste Asierrei, hor aurre eta atzea eta bisat bat ematutzi batzela jai norreare pixkalt. Lasai ibiltzeko. Cogemos saca ahora. eskatu dio, baina utzi ez. Berdintzeko aukera. Burdinek. Sake ona. Eramatearekin ez da konformatu. Del Rio eta bere laguna orain agintzen hasi. Ez tornatu Del Riok. Gaubeka sartu da. Orain bai. Ote txikia. Nekoli. Ezkerrean zuen eta ezkerrarekin jo. Del Riok. Eskatu Hor sartu erdi bai. Eta hundia egingo zion eta zekipa usteko edo sartzeko zen. Lehen da bizikua partiduan ibai pixkat behan nahi usteiat, behan nahi unekoa jarri na pelota. Lako askoz gehiago guzti normalian. Baina jagina Nekole gortzekako ere zuloa. Bai. Eta usteko ere bote handi hartuko zian, da bidek ibaien golpe honen abidek. Hirugarren berdinketa joko honetan. Erantzun aparta Nekolena. Errebotera bizi. Horreke bai. Hace burra.
buelta eman du epaileak, barkamen eskatu dio Gaubekak, traba egin diolako. Bueno, bakarriken bukatu dute behintzat. Iba para el otro también, no podía. Siga la hostia. Ez da gutxi. Venga. Azkar hartu du erabakia Ager Perezek ondo. Bai, asmau indiko, oso ondo. Ibai Perezen sakea. Ondo sartu da, pelota bihurria zen arren, Nekol. Dantzikina ondo egiten, Esteban. Esto esmatu, eta orain komeriak, oso pelota zaila eraman du Ibai Perezek, bera bakarrik eraman dezaken horietakoa. Lurretik altzadik, Uf. Nekol. Beste bat. Zama guztia gantzerra hartzen ari da tanto honetan eta utzi duen hori hasi errekutxe egin du 7 eta 6 psikologikoki tanto. Bai, onna da aurretik jarri direnentzat. Eta hau olako tantotan hiltzitu ondo, behaiek gora etortzen du, jendiare bai. Harrigarria izan dago, harrigarria. Begira, buah. Ibairen sakea, orain bai ezkerraren bila sakatzen ari dela, eta ez ezker horma eta frontusaren ertz horretara. Ibai, ondo jarritakoa toki gotxilekin gelditu da, Del Rio eraman du, Gaubeka, indarra eman Aletaren bila berriro, Asierrek txapara, 8 eta 6, krisialde txiki bat igarotzen ari da orain Lezamarra. Bai, bueno, nipa eta bota ormaizian, 6-4, 8-6, no, venga. Perdón. Asier, dale buena. Pero levanta más. Venga. Mira, está jugando 2 contra 1, no puedo hacer nada. Pásale. Venga. Lehen Estebanek Ibeiri pazientzia eskatu dio. La cabeza, la cabeza. Esan beharko lioke Nekolek Del Riori. Eta hor presarik. Bai, Ibai ikusten ari da pelote guan pixkat eskerpa eta gehiago hor zulua bilatzen ari dek. Como quieras. Nekol. Gora Bai. Azpitik. Del Rio. Erki. Txorte ingo dio. Eraman. Ea Nekolek. Eta arrazazen hori Ibairentzat. Pixka baina Esteban edo undu bertziok, Nekol. Zeinek handiagoa emango dabiltza gorriak. Hots egin du Del Riok. 9 eta 6. Lurrea botadik, Disgusto en cancha, tío. Cago en Dios. Levanta la cabeza y vamos. Asier, dale buena. Ahora dale buena. Ya. Y date un objetivo sin fallar, ¿vale? Sin fallar. Enseña lo que sabes. Ibai Perez. Vamos a pensar que por dentro, va. Markagailuari iraulia emateko zorian. Zeita laukun dituk, altzetik. Eta bat eta huts. Markagailu nagusian. Gaubeka. Errebote guztiak ezkerrez eramaten ari da Nekol. Buena. Bola. 10 eta 6 irabazi dute Gaubekak eta Ibai Perezek. Orain bai ondo bideratuta daukatela partida. Lehen bitanto zeuden aurretik, orain 6ko abantaila badute. Ez da asko, baina beste itxura bat hartu du eurentzat neurketak olatz. Bai, zalantzarik gabe aurreko jokoan ere komentatu dugu eta oraingoan beste bat irabazita are gehiago. Bueno, Esteban, esto se pone de cara. Bueno,
Hemos hecho el segundo, pero nada, hay que hacer el tercero. De cara a nada. Vamos mejorando, pero hay que apretar más todavía y conseguir el siguiente. Os ha costado entrar, pero una vez habéis entrado, estamos viendo vuestra mejor versión. Sí, así es. Ahora yo estoy entrando más, le estoy ayudando más a Ibai. Ibai está como un titán allá atrás aguantando. Y a ver si seguimos así, con un puntito más todavía más de presión. De momento los tantos también están de cara. Nada, no estamos pensando en los tantos. Hay que hacer el 3 y quedar 3-1 y ganar. Eskerrik asko, sortea. Zuei, eskerrik asko. Esteban Gaubeka beste aurpegikera bat dauka. Lehen da biziko seta amaitu denean ikusi dugunarekin alderatuta 10 tanto egin dituzte aurrelariek. Nekolek 4 pilota galdu ditu, Gaubekak 3. Del Riok 5 egindako Ibaik bat gutxiago, baina galdu 9 lezamarrak eta 3 sestaokoak. Pilotaka da kopurua. Handia, 554 pilotaka da, 155 Ibaik. 128 Nekolek, 121 Del Riok eta 120 Gaubekak. Markagailu nagusia orain arte, 10 eta 7 Gorri, 10 eta 5 Urdin, 10 eta 6 Urdin. Eta hirugarren set honetan Mikel Asier Del Riok egin duela behera esango nikek, eta oso garrantzi handia izango dik laugarrenaren hasierak berarentzat. Bai, asko indik bera, lehenengo zeta izugarri joatu di, bigarrengoan ja horro utzegite gutxi batzu ikutizkiu, eta ja hirugarrengoan asko eroidek, bai, betzegila, nekauta ez ziat ustez, partidu luzia idek, baina hauek oituta zebestik ritmontan jokatzen, eta baina betzegila presilua guain etorri sakon, baina bai harritzeko izan dudek. Gehienetan jotzea joandako pilotetan utsegin du, eta behar bada beste erabatera hartu beharko luke, arresko handia dauka. Bai, baina gaina oso berat, oso lurrea eroiza xillo pelotak. Nekol berriz, ondo. Bai, ondo aide. Fallo gutxi, Ibai asko aideke horreztutzen, Ibai diusteak gora indulare bai, azkenengo zetontan. Eta lauaren kontan nola zeian. Bai, bixa azierren gandeongo, Nekol oso ondo ikuste du, Urdinak oso ondo ikuste xiu. Azierren nola entzuteiken. Atera dira 4 pilotariak, berehala ekingo diete laugarren jokoari. Partida bakarra atera dek guztietatik, Mikel, 3 eta 8 bukadutakoa, lehen dabizikoa, Bustok eta Urrutiak galdu zutena. Beste guztiak 3 eta 2 ezan dira bukatu, gaurkoak ere arrisku hori badik. Bai, Estebanek ezan diken, baina bueno, nik utea tantotan abantaila polita hartu die. Pentsa, 6 tanto dira. Bueno, galtze badi ella bat hobi behintzat izango ditu, eta bosgarren gozetea... Baina bosgarren gozetea 4 tanto con ventaja alatze baiz, irabaztiariko, Bai, baina... Hortxo engoek. Alde txikia dela, 6 tanto... Bai, baina bosgarren gozetea iriste baituke, horre tantuak oso larri biliko ditu. Horregatik. 6 tanto asko dire dematen du, baina... Lau atera behar dituzte, beraz, soberan 2 bakarri dauzkate, eta hurrengoa galduzkero bat gutxienez, beraz. Bai. Hau galtzen baldin badute, tanto asko egitea komeni. Atento atento. Venga. Gertaliteke, azkenekora aukerari gabe iristea, orain 10 eta 4. Bai. Ez dute horretan pentsatu nahi, ez Estebanek, ez eta Ibaik. Helburua, orain bertan jokoan jartzera doazen set hau irabaztea da. Hasi da. Del Rioren sakearekin. Nekol, ondo bien tartean. Gaubeka. Nekolek atzera, Estebanek lagundu ezkerrez. Hori ez. Horrelako asko eraman ditu, baina hau ez. Naika pilotaka da. Tantoak Gorri.
Venga, Venga. ánimo. Sake ona Del Rio, utzi gindu baina eraman. Errebotea jo ondoren, Ibaik. Zestabarrak bidurritu. Antes aquí. Ondo, Asier. Aurrera egin behar. Ondo, Asier. Bai. Oso zaila ekarri Asier Del Riok. A buena, Asier. Hau ere zaila izango da. Ondo. Esteban, engaiatu egin du posturarekin. Nekol. Araña ustea Asierri tokatzen ari zaio, naiz eta partidaren joera ia beti alderantzizkoa izan den. Ematen ari da Ibai bera ere. Bai, haure harra. Ondo, Asier. Bote arrero egin dezake pilota horrek. Oso na, Esteban. Beharra kantu dago, Muy bien. Lan handia egin behar izan du defentsan bat ipat Del Rio, baina saririk ez dute jaso, ez berak ez Nekolek, aurkariek egin baitute kantoa. Bana! Ona sakea, oso ona. Bai, oso ona. Erama, baina kanpoa jartuko ez. Te viene bien esta pelota para sacar ahí, Venga, terrible, métela ahí dentro. ¡Apa, Ibaichu! ¡Apa! Venga, van, vamos. Veteranoak finalera falta zen azken urratsa egin nahian. Nekol! Ez da genaita atera duen hor. Erpin horretara, baina aztu egin behar du, kendu egin behar du. Burutik. Erraz ibisten de gainean egol, da beste fronte batean, bueno. Bai, metro gehiago dazkak eta ibiltzeko, eta hor, baina hemen etzio sartuko hor. Eta gero ne bueltan bakik, zer don. Dinamita baitauka eskuin beso horretan. Bina. Va. Beti gora, atera du hormatik eskubiz, Nekolek. No llega! Eta zaila zen. Enkagendien orain atzeratu. Nekolek, Del Rio. No puedo, antes. Hasi iran pelotaren bat edo beste galdu Ibaik, baina hori betiko mailan ari da. Eutxi, pelota ikaragarri zaila asko eraman. Eta aurkariak desesperatu. No puedo. Del Rio, gaurikaren zarleka ona. Egarki jarrik, ondo Asier. Kanpora. Oso ondo jarrik hor Estebanek, Pilotebaren zama atzelariak eraman du, baina behin sartuko Esteban eta min egiteko sartu da. Venga. Gurutzatu eta goitibera ezker armara. Venga, mete saque dentro, apa, métela, apa. Seiren pilotaka da. Nekolen eskuina eta Ibai aspaldi galdu gabe baldin bat zegoen. Bentxe utxegin du. No, buen esakiaz. Mira, un poco la cabeza dejamos fuera, vamos, Ari. Eskerra bilatzen. Tírate un poco y adentro, Suave, no hace falta darle. Regalo, tío. Venga, hostia. Del Rio txakea, erdi erdikoa. Nekol, entrakantxan. Directa! Errebotean. Sí. Altura eman da egoki atzeratu du. Aita Asier Del Riok ere. Eta bueno,
eldur pixka bat, da genuen, nola hasiko daitezen Asier, baina ondo hasi da, eta baita Nekol ere, aurretik dira 4-3. El anterior golpe te tienes que concentrar y quitarle. Que bote, dándole más suave, que bote. Venga, ánimo. Isiltasuna Asier del Rioren sakearen zain. Ondaure, bai. Sácale. Zuzen pilota hormatik. Del Rio. Ezin. Bai, Lehen eustera joateko esan dio Estebanek, animatu egin da, pelota batera behin baino gehiagotan. Venga. Vamos a 10, Tiene que fallar alguna, venga. Ekarren badutxe egin behar zuela esaten ari zaio. Ánimo, valiente. Ánimo, Aurkariek bazen garaia esango dute. Hirutanto jarraian egin dituzte orain gorriek. Barrura egin dio, larri bide da bai. Gainetik entzen pelota. Gaueka. Venga, Hortxe da Nekol. Hortxe denez. Eta berriz ere, erasoan. Frantziarra. Ufa. Azer. Eta karajo duen orain. 6-3. Oso joko aldakorrak ikusten ari gara, lehen da bizikoa gorriek irabazlete, bigarren eta hirugarren urdinek, eta orain gorriak 3 aurretik dira, eta ondo jokatzen. Del Rio, arazoa berriz ere, botea emateko garaian. Ondo egin du sartuta Nekolek, eskatu arren, Sara oso. Directa, ven, venga, adentro. Tokia badu, denbora ere bai, Ibaik errebotea eramateko. Gaubeka. Hortxe du Estebane bukatzeko. Aizki, itxero, ies egin dio palak eta bakarrik geldituko da oraingoz behin epein. Asier, horre pazientzia eskatu behar du. Bere tokira itzuli da pala eta guzti. Ondo! Esteban. ¡Qué suerte de mierda! Suerte, bai. 4-6. Tanto celebre izan da. Nekoli lengo astean ere bai, gaur ere palak eskutik alde egin dio. Baina denbora izan du gero. Hartu eta bere tokira itzultzeko. Errebote dotorio, altzari Asierrek. Oso ondo hori da, laugarren honetan, Lezamarra. Bai, Sakia. Oso atzean, eta hori, eraman Del Riok. Ibaik ezker horna ikutzeko tentazioari ezin eutxi, sartu, baina minik eginez. Levanta, por favor, Del Rio, altxatzeko esan dio, eta hori segin du. Baita altzare. Egarra! 5-6. Datza izan egau, Nola teadan pelota, lurra ikutu berduko. Ziztu bizian, No como antes. Venga. La Virgen. Hor suerte txarra izan duela esan genezake Asier Del Riokan. Zulo bat harrapatu du frontiz inguruan pelota batek eta asko galdu du abiadura. Eta Estebanek sartzeko aukera izan du geroxeago. Honen aurrekoa. Ibai Perez. Zake hona hau ere. Eskubiz, baina oso behartuta sartu behar izan du. Nekolek berriz ere mi paleta Esteban. Olain hasi alda, jokaldi hau egiten. Bere buruari izango dio, lehentxeago zerratuk ez zenuen hasi. Baina aukera arrazin, Pelota bixi txatoren azpitik eta bikain bukatu Tiene suerte, venga. Chao. Tanto sorta egin duen Estebanek aitaren batean. 15 daramatza. Iparetaz 5. Galdutakoak 3. Sendotasun handiko pilotaria da. Garanti handia ematen duena. Nekol. Asier Del Rio itxotxe egin zaio, baina ondo. Ordu Nekolek. Erasoan azteko pilota. Horixe egin du. Errukirik gabe pilota atzeratu. Gaubekak. Bai, nola da, bai.
Ibai, Del Rio, gerorako utzi, oso pelota zaila eraman du, era akrobatikoan. Nekol, ia astiri gabe eraman du Gaubekak, horrengoa aulagoa izan da. Haze tensioa dagoen, haze pilotekatak jotzen ari den Laurak. Asier. Hirugarrena jarraian Lezamarrak. Orman ederki jarritakoa. Bere lagunaren txanda orain. Lekuko hartu dio eta Egurra. Ezin Ibai, behar da pelota galdu egingo zuen, gurutzat egin zigorako. Bai. Dice airean aizila jun, bai azkenen momentuan botelazterrea sartu de. Manuzia bere intentzio airea jutia gola. Hine batean agian ikusmena galdu egingo zuen. Hortxe. Bai. Baina, ez protestarik egin. Aurretik dira gorriak 7 eta 6. Tanto bakuitzak asko ditu egemendik aurre, Larri gaure, pelota gaine etorrizako. Aire, no puedo. Eroi egintza jo pilota Del Riori Zazpina. Uste baino toki gehiago zuen. Así ¿quieres ganar o no? Vamos a ganar. Sí, pero dejamos, venga. Estoy entrando aquí arriba. Eskatu dio Del Riok, Nekoli baina ezin zuela esan dio. Asier, Ari. Eta goigoitik jo behar izan du. Zazpina. Joko honetako 5. berdinketa. Ibai. Manda atera du orain. Ábrete. Gaubeka. Behartu jarrita. Iritzen dut eta sartzen den bakoitzean Arbintzarrak. 8 eta 7. Beste 2 beharko lituzkete. Finalerako autopista harrapatzeko. Partida ondile de jogatzen ez da gaur. Laura Korobar. Partido gaurre latza egiten nahi gaitu. Jendi erantzuten nahi de, baina pelota jake bai, Ibairen sakea, hau ere eskerra. Hau bai. Ondo eraman du Asier Del Riok. Ibai. Sartzeko abagune esan du orain, gainean. Bai. Errebote ingurura, hau ere. Frontisean jarri du Ibai. Nik uste nahita, jarri du eraur erdialdean, Bai. Ezkerrera atortzion pelota oro. Eramateko gaitasun harrigarria erakusten du. Baina hor erdira zibizi jo ezkero. Arazoak. Hortxe ikusiko dugu, pilotaka da. Nik baiet, zango dugu. Bai. Hor jotzeko eran, horre nik uste kampo eskumutura. Kampo galdea zela erakutzi. Hirugarren berdinketa jarraian guztira. Set honetako 6. Sakea ez da oso ona izan. Gaubeka. Nekol. Indartsuenaren legea ezarri nahian. Baina ez ditu nobanaiko aurkaria frantziarrak. Aukera orain Nekolentzat. Zeroa gelditu da Ibairen bizkarrean. Tanto, 9 eta 8. Oso ondo jokatu du Nekolegor. Orain bai nik uste kusiren bat edo bat duan, ez? Bai. Etzegiat aurrekua edo honeatik edo... Ez, honegatik izango da. Aurrekoan isili gelditu da, nahiz eta behar bada, beste zerbait pentsatu duen. Bikaina izan da, azken pelota badau. Ona sakea. Nekol. Partida berdintzeko azkenaren bila. Esto txarra. Eramatea lortu. Gora. Ikutu egin du. Bederatzina. Zenbat balioko duen azkeneko tanto honek. Unain iritsi behar, Zer da hau?
Tú haces así, Ezin berritasun gehiago, ezin de gehiago eskau. Partido ona, emozioa, markagailua justu. Gaubekak eta Ibaik egiten baldin badute azkena, partida bukatu eta finalean izango dira. Bestela, ikusi egin behar. Ibairen sakea, ezker horna ikututa. Gaubeka sartuko da orain. Orain Eskobi sartuko da, eta agintzen hasiko. Azze pelotara manduen Ibai, gainean da. Ia, loa repatu zuen, Nekol, beste rebote bat. Ibai. Honek libratu du ezker hormaren goialdea. Estebanek nola edoela eraman. Del Rio. Utzi berriz ere atzelariari. Onna pilotaka da, onna denez. Iritsiko da. Nekol, zer egingo du. Goiti bera jetxi, Estebanek lagundu, barruan egingo du, sartu egin behar berriz ere Nekolek, azze pilotaka da, Nekol. Batzuk erasoan, besteak defentsan, Estebanek eramango du hori ere. Ikaragarria azkeneko tanto hau, biek izan dituzte bukatzeko aukerak. Hau barruan ote da bai, bi paretarekin Estebanek bukatu, eta finalean izango dira. Ikaragarria. Arse bukaera. Partidoko tantorik onen narekin hain zuzen ere. Bai, dudi gabe, jendik atente, txalok da. Nik uste orain arteko partidik onen izan dela. Bai, behaien alenda bizikoare oso ona izan duan da haure bikaina benetan, bikaina. Jendea zotik jarrita, pilotariak agurtzen, azepo zaruten Esteban Gaubekak eta Ibai Perezek. Burumakor baina lasai palitezke aldagenetara. Zapelketa bikaina egin daitute nola Nekole dala Masier Del Rio. Gandorra erakutsi nahian. Gaur erakusti gazekak. Ezibizi joen dik, azkenengo bi iruzetetan dana ondo ertentzako da jokaldi latzak indizu. Esteban Gaubeka frontoia jendea ematen duen pilotaria izan da beti. Armintza inguruko palazaleak asko dira. Denek ez duten tokirik izango bertatik bertara finala ikusteko, baina etxeetatik, elkarteetatik animoak jasoko ditu bertako oliarrak. Ibai Perezek ere partida handia egin du, laurek egin dute, bera bat edo beste kenduta, baina oso goi maila. Latza, partido latza ikusi du. Eta nola bukatu duen, Nipar eta ikaragarriarekin. Tensio horretan egin gartzen jokaldi hori, Harrapatzeko zorian egon da Dan Nekol, baina ez dio denborarik eman utila azkarra izanagatik. Erreakzioa Dan Nekolena. Finalean egon nahi zuten guztie, baina denentzat tokirik ez. Ez armailetan, ez eta kantxan ere. Hoide, bantxe zan egitea. Bere ala izango dira Olatz Forioriarekin. Bi irabazleak. Pozez txoratzen. Azken tantoaren ondoren ikusi dugunaren arabera. Lehen da biziko partida ere ozta atera zuten. Gaur ere larri bili ondoren, baina ez dute damurik izango. Beti gora egin dute gainera. Eskasen lehen da biziko joko hartan ibili dira. Gero apurka gora egiten hasi, hirugarrenean ja bete-beteko joko erakutsi dute. Eta zeresanik ez, laugarrenean. Sopelako udal pilotareko abustu egingo da gune batetik bestera, baina gaur 8 berriro beteko da. Goraino beteko da gainera. Sopela Pala Pro legek eta honetako azken partida ikusteko. Ikusmin handia piztu du txapelketa osoak. Eta datorren astean bikoteak partida bana galduta iritsiko dira. Olatz Fororia, laizter izango dituzu hor, protagonista nagusiak. Bai, Ibai hurbiltzen ari da jarremen, Ibai lasai asko.
zorionak eta behin, eta Esteban ere hemen aldamenetik dator. Kote, bueno, beste behin ere Ibai zurekin hasiko naiz, lehenengo iritsi zara eta ze partida eskaini diguzuen, veteranoak bai, baina maila gorenean. Esteban eta biok ez gara oso ondo lehenengo zeta, baina gero ondo eraman dugu partidua eta orain laugarrenean irabazi eta oso posa. Esan diguzue, bueno, lehenengo joko horretan Esteban empezabais perdiendo ese primer yoko, ¿no? Si no me equivoco, pero habéis sabido remontar. Dentro de un partido suele haber muchos mini partidos y esto es claro ejemplo de ello. Sí, así es, ¿no? Sobre todo seguir concentrados, ¿no? Animándonos, Ibai, yo le veía que le faltaba un pelín de empalar bien la pelota, pero ya sabía yo que en cuanto se pusiera yo iba a gozar y me decía, en cuanto tengas, echa, y gracias a él me he venido arriba yo también, le ha ayudado más, ha podido descansar y ya hemos empezado a dominar nosotros. Finalean zaudete, helburua lortu duzue, eta en zuzen ere partidako tanturik onena ikusi nahiko nuke zuekin. Vamos a ver el mejor tanto de este partido, que es concretamente el que os ha llevado a la final. Comentad conmigo. Bueno, horra ez, azken tantoa, laugarren zetakoa, eta bueno, uste dute azkenean Esteban bi paretak bota du eta irabazi aldu, horik ezin duen gehiago, osea, posik bi pareta botatzean Esteban. ¿Cambiaría mucho de haber terminado el partido ahí o de ir al desempate? Pues sí, la verdad, ¿no? Nosotros ya sabíamos que teníamos que terminar aquí, si no luego era cara o cruz. Creo que por tantos, aun ganando pasábamos nosotros porque íbamos mejor diferencia de tantos, pero mejor terminar así. No me acordaba del último tanto, así que fíjate, ha sido un tanto muy loco. A ver, joder, soy un fenómeno. Vaya dos paredes, eres un fenómeno, sí. La verdad es que gracias a él, ¿no? Que me anima a echar, joder. Pues sí, la verdad es que tengo que echar más, ahí ha sido el más difícil, pero bueno, era cara o cruz y ha salido bien por suerte. Zer sentitu duzu Ibai azken tanto horretan? Bueno, posa handia, ez? Bai, hori da. Ja, borgarren zetera llegatzen genuen, ez dakit nola llegatu konintzen, eta bueno, oso pozik, Esteban hor bi pareta bota dudanean, eta aber finala orain. A ver, final orain, Esteban, sabemos que este campeonato es muy importante para los dos, sobre todo para ti, que lo estás viviendo con muchas ganas, con mucha ilusión. ¿Qué esperas del lunes que viene? Bueno, espero ganar, no hay otra. Jugar con este me exige ganar, ¿no? Para mí es, si no el mejor, pues de los dos mejores. Ahora mismo, pues bueno, están ahí atrás muy parejos, pero ya digo que siempre Ibai tiene una clase especial, conecta muy bien conmigo y solo me exige ganar cuando juego con él, así que espero un partido muy duro. Tanto Maldonado adelante como Gordon atrás están impresionantemente fuertes, pero bueno, nosotros jugando así de valientes yo creo que tenemos las mismas opciones de ganar y así intentaremos hacer. Ba, eskerrik asko bikote, datorren astelenean ikusiko dugu elkar, atxeden hartu eta zorionak. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Latx. Eskerrik asko. Zorionak, irabazlei, zorionak, irabazteko zorian egon direnei. 14 tanto egin ditu Nekolek, 17 Gaubekak, 5. Galdu frantziarrak 3, Armintzakoak. Del Riok egindakoak 6, galdutakoak 9, Ibaik egindakoak 6 eta galdutakoak 7. Neurketa latza jokatu dute, 754 pilotaka da, 215 Ibai Perezek, 180 Nekolek, 169 Del Riok eta 160 Gaubekak. Gutxien bera sartu da, baina tanto gehien Armintzarrak berak egin ditu. Urte betitik gora. Banda kronometroa, lehen da biziko seta gorrien aldekoa izan da. 10 eta 7 irabazi dute, baina gero urdinek 10 eta 5, 10 eta 6 eta 10 eta 9 urrenez urren. Finala gaur 8, astelenean Maldonado eta Gordon batetik, bestetik Gaubeka eta Ibai Perez. Itzordua badakizue, gaur 8, Gabon pasa, eta ea, gaur bezain partida ona edo hobea ateratzen den. Agur, ondo pasa. Urren artea jo.